Bueno, lehenik eta behin, nor zara, aurkeztu zure burua, favorez? Bai, nik Oloia naiz, etortzen hanbazteka etortzen naiz, eta ni naiz Urtzungo, baina ez bizten naiz Iruia. Arrasongi. Lehendabiziko batera da, zure ustez, plaza horra sakana eta utzamateako irisgarritasun planak edo, ze erronka aurreikusten duzuen izanen dituela edo. Nik ematen dut, ez kognitibo lektura fazilean, eta oso galetxitxoa, agona, panela, zegoetea lektura fazilean. Zenda, eta hobetza ilistea eta gauzatu eta efektea gauzak. Izan uste duzu izanen dela erronka nagusia edo zetzuela? Bai, horpako dugu batzuz, enpresatena da bida. Gauzatena, pazientetetea, gauza horretu universitatea dela. Bai. Gura muga, bai. Arrasongi. Eta behin zonalde hortan sartzen dena dituna, horrek uste duzu edo ze erekiko duzte aukera horrek uste dituzun? Ez terriko da jende gehiago diskapazietateko pertsona gehiago etorriko dira. Eta ez bat atzen jende dugu da, eta meto. Vale. Turismo gehiago, sakana horretzako, orduan. Ongi. Todas más, esker mila, izan dela. Zuei.